Begira, zenbaterainoko maitasuna agertu dugun baitak. Jainkoaren seinala izena baitara badu, baita izan dugu. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen. Aita ere ezagutzen ez duelako. Ene maiteon, orain jainkoak seinala bagara. Gero izango garena, oraindik ez da gertu. Badakigu, Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela, den bezalakoa ikusiko baitugu. Jaunak esan. Jesusek esan zuen, bere ikatu aztu baita, zeru lurren jauna, gauza hauek jakintxuei eta burutxuei gorde, eta jende xumeari agertu egizkiozu. Bai, aita, ala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit, eta ez du inor semea ezagutzen aitak baizik. Ez da aita ere semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten egana, nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nire uztarria eta ikasi nigandik, gozoa eta bihot zapala bainaiz, eta arkituko duzue zuen harimentzako atsedena. Nire uztarria leuna baita eta nire zama harina, jaunak esana. Jesusen bihotzaren egunean, despeditzen ari gara Batiste gure senidea. Oso egun seinalatua. Festaburu handia. Batez ere, Jesusen ezaugarririk nagusiena ospatzen dugula. Bere maitasuna, maite gaituela. Eta maitasun hori adierazteko bere bihotza erakusten dugu Jesusek. Ikus dezagun bere bihotz hori maitasunez sutan dagoela, maite gaituela. Hain zuzen ere, hori da Jesusek evangelioan guk garbi eukidean transmititu nahi dugu gauzarik printzipalena, maite
Eta nahi du saia gaitezela ere, elkar maitatzen berak maite gaituen bezala. Hoxe da, gure erlijioan, kristautasunean, gauzaren printzipalena. Erlijioaren muina. Hori jakina nahi du Jesusek edo praktikara eramaten saia gaitezela. Baina, edozein kasutan, berarekiko gure sensazioa, hoxe gure sentipena, hoxe izan behar da, maite gaituela. Eta bizitzako gure guztietan gure ondoan egon nahi duela. Horregatik, esaten digu, zatozten egana, nekatuok, lanpetuok, nik harinduko zaituztet, bihotz apalak baina ez. Eta gure bizitzan behar dugu bezala baita ere, eriotzean hori izan behar da gure itxaropen nagusia. Eriotza beti gogorra baita, edozein garaitan eta modutan agertzen dela ere. Eta hile da, ustekabean denean gogorrago egiten dela. Eta hor Jesusek badaki sufrimendu hori hor daukagula. Eta ez ere gartuko ere sufrimendu handina daukatela. Eta nahi du sufrimendu hortan sekulan ez ezatera galdu itxaropena, esperantza. Jakoikoak eginean erala, jakoikoak maite gaituela. Gure bizia ez dela kasualidade huts bat inongo zentzurik ez duena. Eta eriotzak ez duela azkeneko izan. Eta gainera, eriotzak ondoren maite gaituen jakoiko bat arkituko dugula. Bere bihotza agertzen diguna maitasunez betea. Hoxe da, Jesusek eriotzako momentuan guk sentitzea egiten duena. Eta oso beharrezkoa da bezala, Jesusek erakutsi digu baita ere, elkar maitatzea. Eta elkar maitatzea batez ere gauzatzen da egiten dugun gauzen bitartez. Esaten duguna ere importantea da, baina are gehiago egiten duguna. Horregatik, norbaitek maite duen norbait galtzen duelarik, elkartasuna, gertutasuna, presentzia ezinbestekoak dira, balio handikoak. Gaur, lehitzako izan eta handia da izan, punta-puntaren betea dago. Eta horrek hoxea erazten du. Elkartasuna, ez zaudatela bakarrik familikoak, herriak maite zetuzten. Eta batiste ere maite zuen. Bera, gizon, jatorra, atsegina, agilea, herrikoia izan da, eta horrek izugarri baino du. Gure herrietan, giro ona, famili baten bezala bizitzea, bero ezagunak, kaleko direnak, kasu eginez elkarri, hori altxor handi bat da. Eta hori saiatuko dugu denok modu hortan bizitzen. Eta hori da baita ere jagoikoaren borondatea. Saia gaitezela batzuk beste bizitza atseginagoa, alaiagoa, hobea egiten. Eta momentu txaretan elkartasun hori adierazteak asko bat dugu. Mina akaso ez da kenduko, baina konpartitzen saietze horrek akaso lortuko du pixka bat arintzea. Gure itxaropen nagusia, eta gaurkoan esan den bezala, Jesusen bihotzaren estatu ospatzen ari garen honetan, Jesusen bihotzak hartuko duela batiste gure segilean goiko zeko hartan. Emango diola bere bizitza honetako lan guztien atsedena. Sentieraziko diola erabateko zoriontasuna. Eta handik gure hildakoekiko harremana ez baita eriotzarekin bukatzen, handik ere gure alde egingo duena. Eta orain hitz batzuk. Elkartzen ginen aurretik beti zaten abizua, musika pixkoat ekartzen dut edo trikitisa pixkoat edo
precisa ez dut baina hitz batzuk itea gustatuko ditzieke, gai bat eman izantzat, musika pixkatik egin lagunez. Zurekin jakin zertzen aurralan izatea. Zuta maixorekin, xuxendu zen ume borrastea. Zuen etxen eretzako zentzu askotan izan da hori izatea. Imano eta Josekin, bizitako dena ez da bela azteko pasartea. Ezi, hazi eta ikasi, hoi bai viaje amaigabea. Zurekin ikasi nun zertzen belartarten sartu eta ikastikea. Zer granjan mugitu, txerrien eta gure osoa jatea. Zurekin ikasi nun zer zen nature eta animalekin konektatzea. Zer asurien beronakin edikatzea. Kanoski, ezpak usatu eta antzarren ezbile jaten ematea. Milu isturi hortan etza izan kaltea, animo matea. Uda aietutakoanen beti lan eta esirako kapazitatea. Zurekin beti neuken lantzatzeko tartea. Abuztua eiatu, elkarbek eitu, esku eman, eskuko txoloekin, eta entwist, edo dultzen baina etzen falta ez da gustoko zinen musike eta ez da aldartea. Saloa ere, inen nuke berriz viajea, oroitzapenak berritzeko, izan eman nuke suertea. Zurekin ikasi eta ikusi nun zure norabidea. Zein zen zure gustoko bidea, eta zein hain berezi iken zitu mirabea. Barren gordeko dut zure jareko diamantea. Txarrak eta banak, baina beti izan entzan eretzako osaba eta antika matea. Taniz zuretzat, zuek esaten zinetan nuen, urinen, edo printzesa gaztea. Ez da bine gutxiko zurekin duen katea. Hoxe nahi duen jakitea, beti izanen naiz zure usak eta proiektu partikatzeko iken zinezkin gehien konplizea, konfidentea. Jende guzintzat, izan zar solas bide, zorion bide. Ez dezan behin ahaztu, barra inazi, xaxatu eta zerrikatzeko zinon artea. Jendea nintzeko borondatea. Eta arrastaka badare, aurre ekiko abiniradea, azze bertutea. Oain arte, zu izan zan gure askinduan sartea. Eman ez zugeri segure kontutea. Oain berriz, sinez baitzegin arren, gugo azuriru ematea, azze kantzea. Irrik ezinen dio, kontu luka eta amore moguzirik, zein zinen zu. Sorionekoak gu, matizatu.
zailekin, eta elizizon gutxiekin batean. Gogoan izan da, izeko txaropenea joan diren gure estudiak, Batiste eta gure gako guztiak. Aritzazu zein lehen bakozekiaren arkita. Errokitzak izkigoaren guztio betiko bizitza eritzen ezagun. Mangoikoaren ama Maria doa duarekin, garen zera Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizarro guztietan zure dizke izan diren santuekin. Aikin batean garen zentzagun, Jesucristo zure zenearen bitartez.
familiaren izenean, eta parrokiaren izenean, eskerrik asko gaur ere konzeraten guztioi familiari esanetan laguntzera, Batistoi gure senideari azken egunetan eta jargoiduari bere animalian erregutzera. Kultura duen bezala, datorren igandean, etzi, amaiketako bezala, berriz ere gogoan izango dugu bereziki hemen bere parrokian. Eta kanpo santu daudela argiti horretik, azken erresponsoa egin izango. Gracias.